Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk akordioa itxi dute aurrekontuen inguruan. Azken egunetako negoziazioaren ondoren 253 milioi euroko neurriak onartu dituzte. Osasuna, klima larrialdia, ongizate energetikoa, politika soziala, IGGB eta gazteriara bideratuta. Gainera, Euskal Herria Bilduk proposatutako 6 neurri politikoetatik 3 onartu egin dira. Abenduaren 23ko bozketan abstentzioaren alde egitea aurreikusi du koalizioak. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Gaurkoan, abenduak 2 osteguna, gaurkoan bozkatuko da Madrilen diputatuen kongresuan hain zuzen pentsioen erreforma eta atzokoan milaka lagunek hartu zituzten kaleak pentsio eta lan erreformen aurka Euskal Gehiengo sindikalak deituta. Mitxel Lakuntza, elako idazkari nagusia Euskal Herria Bildu eta EAJ-ari eskatu die erreforma horren alde ez bozkatzeko eta Labez sindikatutik azpimarratu dute subirutasunaren beharra Madrilek hartutako erabakien menpe ez egoteko. Mitxel Lakuntza eta Garbine Aranburu, ELA eta Lab sindikatuko idazkari nagusiak urren ez urren. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna geldiarazteko murrizketa horiek. Baina mobilizazio ziklo horrek ere, bi hankak Euskal Herrian izan behar dituela, eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Ekonomia gaiekin jarraituta Euskal Herrian bera egin du langabeziak azaroan zehar. Enplegu zerbitzu publikoen bulegoetan izena emanda dauden langabeen kopuruak bera egin du, esan bezala azken hilabeteetan edo beste era batera esan da, 1000 lagun inguruk topatu dute lana Hego Euskal Herrian azaroan zehar. 450 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 426 Nafarroan. Bien bitartean, OKU, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen erakundearen arabera, erosketak egitea duela 6 hilabete baino garestiagoa da orain. Oinarrizko elikagaiak dira gehien garestitu direnak, pasta, txala, oiazkoa, esnea edo arrautzen prezioek 121% arteko igoera izan dute. Okuren ustez, azken urteetan ematen ari diren ohiko prezioen igoera horien arrazoi nagusia da elektrizitatearen eta erregaien prezioen igoera handia eta ohartarazi du igoera horiek beste produktu batzuetara orokortzeko eta batez ere denborarekin sendotzeko arrisku handia dagoela. Hain zuzen ere prezioen gorakada horren atzean esterote dagoen aztertzeko pantailaren beste aldean dugu Niko Kuenka ekonomialaria. Eguerdion, ongi etorri. Bai, eguerdion. Esan dugu prezioek gora egin dute azken aldian, 5,6 igo da inflazioa, hain zuzen ere, zer dago egoera honen atzean eta noiz arte iraungo du? Bueno, horni bi atale ezberdinduko dituzke. Alde batetik, energiarekin lotutako jarduera guztiak daukagu eta ez dugu ahaztu behar azkenengo urtean urrutik urrira energia gitxi gora bera mundu osoan zehar, OCDE-ko datuak hartuta 20% gitxi gora bera garezituko dela, 24% zuzen ere, eta beste alde batetik lehen gaiak. Energiari dagokionez Euskal Herrian estatu mailan erabateko menpekotasuna daukagu, gasa ikusi dugu, Argeliatik hartzen dugula nagusiki, beste toki batzuetatik ere bai, petrolioa ere importatu behar dugu, orduan, eta gero energia erosi behar dugu, ez dugulako kontsumitzen dugun haina energia sortzen, orduan, menpekotasunak agu, eta hor gaina ez dago egiteko gauza askori. Eta beste aldetik lehen gaia dauzkagu. Hor badira batzuk ustekin lotuta dagozanak, oliba, olioa, kafea ere bai, Brasilen segurako izozteak egon direlako, eta horrek kafearen prezioa garestitu duelako. Eta gero, badaukagu, pandemiatik atera ginen, pandemia zezanean, igaz, konsumoa izugarri murriztu zen, pandemiari aurre egiteko segurako murrizketak ezarri ziren mundu guztian zehar, mundu mailan, trafikoari edo mugikortasunari murrizketak ezarri zaizkien, eta horrek konsumoa, ekonomia erabat gelditu egin zuen,
eta batean abialdia hasi denean, V itxurako abialdi hori izan dugu, eta ekonomia izugarri suspertu da. Karo, momentu hortan, herri guztiak zoro moduan hasi dira kontsumitzen, eta merkatauk ez daude prestatuta, eskari guzti hori asetzeko horrek soka estutu egin dau, eta soka batean korapila bat dagoenean, estutzen dugunean hori libratzea, hori leuntzea oso komplikatua da. Orduan, alde batetik, lehen batzuen garestitzea normala da, guztekin dut dagoelako, energiaena hor dago, eta hor beste konponbide erraza, ez dauka konponbide errazik, eta gero merkatuetan dagoen botilepo hori, atasko hori dago horren atzean. Eta torren hilabeteetan Gabonetako eta Black Fridayko konsumo zorabio hau pasata, espero da apurka eta indikadorek hori adierazte dute motelduko dela. Beraz, nik esango nuke hurrengo 3-4 hilabetetan ondeño prezio altuak izango ditugula. Ikusiko dugu beraz, ezen nolako bilakaera duen guzti honek, baina bitartean eta prezioen indizeak goraka egiten duen bitartean, sindikatuek eskatu dutena da soldatak KPI-aren arabera igotzea. Zer gertatzen da, enpresek diote horrek zurrunbilo inflazionista bat eragingo lukeela. Horixe hala izango litzateke? Bueno, teoria ekonomikoak hori zen dugu azken batean enpresek izan dituzte azkenengo hilabete hauetan kostuen goikuntza eta inflazioa soldatara trasladatuko balitz, euren kostuak gehiago areagotuko lirateke, igoko lirateke, eta horiek azken kontsumetzeari kostuen igoera hori trasladatuko erasango liekete. Gaina esan beharra dago, momentuz, esango nuke enpresek ez dutela erabat euneko unean erasan ez dietela azkeneko produktuei izan dituzten kostu guzti horien gorakada euneko unean traspasatu, batzuk ari dira eustenia posible duten kostu horien gehikuntzari eustea, baina nik uste dut horrengo hilabetetan azkenean traspasatuko dutela. Hori teoriak hori dio. Beste aldetik ikusi behar dugu, zer gertatzen da noiz eta nola traspasatzen dira inflazio kostuak, prezioen kostuak soldaten langileen soldatei. Hor, aurreko krisi aurretik, 2008ko krisi horren aurretik, hor bazen salvaguarda klausula ditzen zana, hau da, konbenio askotan, lan hitzarmen askotan, urte bukaeran berri ikusten zen zelako soldaten egoera hitzartuta zeukaten, eta zelako bilakara izan zuen inflazioak, IPC-ak urtean zehar. Eta alde hori, gero eguneratu egiten zen, ezta? Soldaten igoera inflazioa baino txikiagoa izan baldin bazan, konpentsatu egiten zen, salvaguarda klausula horren bitartez, ezta? Inflazioaren kontrako klausula bazen. Kontua da, aurreko krisi aurretik, salvaguarda klausula hori zeukaten kontratuek gitxo gora beha uneko 74, inguruak zirela, krisia etorri zanean, lan erreforma berria etorri izan, eta apurka klausula hori desagertu zuan zan. Gaur egun, indarrean dauden kontratu uneko 24 gitxo gora beha izango dute klausula hori. Hau da, bakarrik estatu mailako langile uneko 24ek daukotele klausula bat bermatzen dietena inflazioa gorantza joan da ere soldatak ego zaizkiela. Beraz, enpresaren kexa unartzekoa izan daiteke, baina arraetatak esan dugu bakarrik langile uneko 24 daukatela soldata inflazioarekin lotuta, beraz ez da hain erreala. Eta ikusteko dago, inflazioa uneko 5,2koa izan da, zuk aipatu duzu, datua eman duzu, uneko 5,6koa Espainiako datua erreparatuta, OCDE mundu mailan uneko 5,2koa, beraz antzerako ezaten da, baina lan konbenio begiratuta, ohartzen gara zelan, azkenengo hilabete hauetan sinatu diren lan konbenioetan, lan hitzarmenetan, soldaten gehikuntza uneko 1,6, uneko 1,4koa izan da, hau da. Prezioen gorakada, inflazioa izan da, soldaten igoera, baino 3 aldiz handiagoa. Horrek esan gura dau, langileek erostamena galtzen dutela, beraz, enpresarien kesua hor dago, baina errealitateak beste kontu bat adierazten du. Horixe da ez, ondo azaldu duzunez, herritarrak nabaritzen hasi dira dagoeneko prezioen igoera hori, beraien poltsikoetan, eta erosteko ahalmenean, arrakalak geroz eta handiagoak dira, beraz, horri ere nolabait heldu beharko zaio, ez, arinago edo geroago. Esan beharra dago, datu positibo bat emotearren ezakit positiboa denitza, baina, leuntzen hasi dela esan nahi dut. Aurreko hilabetearekin konparatuta, hau da, azaroa eta urriko hazkundea 2 dezimatakoa baino ez da izan, ematen du prezioen gorakadaren malda leuntzen ari dela, gorantza jarretze dute, baina ez hain fuerte, ez hain gogor aurrekotan bezala, eta honek badauka azalpen bat. Gogatu behar dugu, lehen esan dudan bezala, aurreko urtean, 2020an,
pandemiari aurre egiteko murrizketa dela eta prezioak apenas igo zirela. Igazetzen apenas inflazioa eta negatiboa ere izatera heldu zen, beraz, efektu handiagoa da. Hori ez dakiten kontsolatzeko kontu bat, baina egia da zergatik aurten handia den, igaz oso negatiboa edo oso bajo izan zalako. Hala ere, horrek eragiten digu boltsikoi. Eta hemen badago arrisku bat. Pandemian zehar, murrizketengatik familiek oro har kalkulatzen da, estatu mailan 60.000 milioi euroko aurrezkia egin zutela, ez zuten gastatu, eta diru hori kontuta mantendu zuten, aurreztu zuten. Orduan, bazegoen gastatzeko 60.000 milioi euroko dirutza, eta espero zen, Espainiako ekonomia, espero zuen horrek suposatuko zuela ekonomiaren abialdia, jende aurreztutako diru guzti hori, jendeak gastatuko zuela, inbertitu ingo zuela, eta horrek ekonomia mugituko zuela. Inflazioen eraginez, 60.000 milioi euroko diru poltsa hori flakatu inda, mehetu inda, jagitxiagoa da, azken batean erostamena galdu darako. Beraz, honek zentzu batean, esote zango kolokan, baina bai lehundu, lausotu edo gutxiago dezake espero zen goraka ekonomikoa, eta gaur egune atzo eta gaur ezagutu ditugun datuak, Europatik eta nazioarteko erakundetatik etortzen diren prebisioak atzerantza joan dira, 2021-erako Espainiari ematen zioten hasiera batean, duela hilabete batzuk, 107ko hazkunde ekonomikoa, 105 baino gutxiagokoa izatea espero da momentu honetan, beraz ikusten gara da zelan inflazioak baditu bera albokalteak. Ez alde batetik, ez bakarrik familien erostalmenan murrizten duela, txirotu egiten dela, azken batean inflazioa txiroen zerga bezala ezagutzen da, baizik eta espero genuen susperraldi ekonomiko ere, auzian jarri dezakeela edo behintzat moteldu egin dezakeela. Ikusiko dugu zenolako bilakara duen guzti honek. Niko Kuenka ekonomialaria, eskerrik asko azalpenengatik. Ez horregatik, irbartzea agur. Eta Ipar Euskal Herrian, Medikuntza Sozialeko Lab eta AZTGT elkarrekin aterako dira kalera protestan. Lan baldintzen okertzea salatzeaz gain, lanbide horiek inoiz baino funtsezkoagoak direla aldarrikatu dute abenduaren 7an. Egun horretarako mobilizaziorako deia egin dute, Baionako Merkatu plazan, goizeko 10:00. Eta Kanboko Mariena laborantza lurretan Bugez taldeak eraiki nahi dituen etxe bizitzen egitasmoa salatzeko manifestazio bat antolatu du nahi dugun herria taldeak larunbaterako. Azken urtetan hainbat errekurtso jarri dituzte planaren kontra eta Paueko epaitegi administratiboak ez du oraindik bere azken hitza eman, baina hala ere Kanboko herriko etxeak Bugez taldeari eraikitzeko baimena eman dio. Taldeak 3,77 hektareako lur eremua 3 milioi eurogatik erosi du. Eta COVID ziurtagiria ostalaritzan soilik ez beste eremu batzuetara hedatzea aztertzen ari da Eusko Jaurlaritza. Izan ere, koronavirusaren transmisioa geldiarazteko prebentzio neurriak betetzen jarraizteko beharra azpimarratu du lehendakariak, eta Eusko Jaurlaritzaren eskariari babesa eman dio Auzitegi Gorenaren epaia bere osotasunean ezagutzeko zain daudela gogorarazi du. Behin epailearen baimen hori izan da, gaur bertan ziur asko Euskadik COVID pasaportearen eskakizuna martxan jarriko du. Inigo Urkullu lehendakaria. Behartu dugu, ez bakarrik labiaren eraketa eta osatzearena, baizik eta beste neurri batzuk eraginkorrak izan daitezkenak eta egokiak izan daitezkenak garai honi begiratuz eta garai hau eutziz, ze neurriak izan daitezken eta agian izan daiteke ziurtagiriaren edatzea, beste esparru batetara edo batzuetara edatu egin alizatea. Pentsa dezagun, autonomi estatutuetan edo autonomi erkidegoetan ze egoeratan dauden eta ze ezarpena den, beste Europar Batasuneko herrialdetan ere ze ezarpena den. Guzti hori adierazgarri da, azken batean ze neurriak izan daitezkeen eraginkorren. Zubirako indarrean? Ez da Zubirako indarrean izan daitezkeen, azken batean neurriak lehenengo ezarri behar ditugunak dira, epaitegiari eskatutakoaren abaimena horren ondorioz izan daitezkenak, agian beste neurri batzuk ere berriz auzitegira eskatu beharko diogu baimena, beraz ez da hemendik eta epe labur batean hori izan daiteke. Eta bihar, abenduaren 3 Euskararen eguna izango da, eta aurten egingo diren ekitaldietarako aurreikuspenak bildu ditu Dane Arbeok.
Bihar abenduak 3 Euskararen eguna ospatuko da. Aurten ere iaz pandemiak eragindako etenaren ondoren Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiek, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako udalek, Eudelek eta UEMak adierazpen instituzional bat adostu dute. Euskara lanabes aro berrirantz, erabilera eremu berri eta ez formaletan ere Euskarak arnas berri izenburupean adostu dute adierazpena. Bertan nabarmendu dute pandemiak agerian utzi duela zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio ildo eta sareak. Ildo horretan Euskarak duen erronka azpimarratu dute. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki, tinko. Adierazpenean gaineratu dute aurrera egiteko hiztunen konpromisoa ez ezik ezinbestekoa izango dela instituzioek egin behar duten ahalegina, bitartekoak jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskarari lotuta beste albisteetako bada hizkuntza eskubideen behatokiak hainbat ekarpen egin dizkiola Nafarroako berdintasun planari, euskara ikasi eta euskaraz bizi nahi duten emakumeak behar bezala kontuan hartzea eskatuz. Behatokiak nabarmendu du euskara Nafarroako berezko hizkuntza izanik, euskaraz bizi nahi duten emakumeek oztopo bereziak dituztela berdintasunerako estrategikoak izan daitezken lerro batzuetan. Horrela horiek kontuan hartzeak planteatzen diren neurrien eraginkortasunarekin ez ezik emakumen osasun eta segurtasunarekin ere lotura estua dutela. Behatokiaren esanetan ezin dezakete berdintasunean jardun administrazioak Nafarroako emakumen arteko desberdinkeria areagotzen duten erabaki eta neurriak zilegiztatzen baditu. Eta Ipar Euskal Herrira begira jarriz Euskal Konfederazioak eta Itsasuko hautetxiek hasitako proiektuak 55 herriren babesa lortu du. Azaldu dutenez hizkuntza gutxituen babeserako Europako tokiko ituna izenpetzaren helburua da Ipar Euskal Herrian euskarak Europako Kontseiluaren babes politikoa lortzea. Azaldu dutenez hizkuntza gutxituen babeserako Europako tokiko ituna izenpetzaren helburua da Ipar Euskal Herrian euskarak Europako Kontseiluaren babes politikoa lortzea. Joan den uztailean 29 herri agertu ziren tokiko ituna sinatzeko prest. Ordutik Itsasuko eta Euskal Konfederazioko hautetxiek lanean jarraitu dute 55 herri lortu arte. Betetzeko xedapenak hautatu ondoren Europako Kontseilura bidali dira eta tokiko kontseiluetan bozkatu dira betearazteko. Bestalde, IEZaren aurkako 40 urteko borroka gogorarazteko lore eskaintza egin dute Donostian. 40 urte diagnostikatu zen lehen IEZ kasua. Hasieratik, hiba gizo immuneskasiaren birusagatiko infekzioak eta IEZak arlo biologikoa gainditu zuten. Karga moralizatzaile, diskriminizatzaile eta estigmatizatzaile handiko fenomeno politiko eta sozial bihurtzeko. Erazandako pertsonak errudun egiten gintuena. 40 urteotan gizarte zibilaren papera funtsezkoa izan da gibari eman beharreko erantzunean eta adibide bihurtu da beste gauza askotarako. Egiteko modu bat eta giba dugun pertsonek egiteko modu horren protagonistak eta aldaketa eragileak izan dira. Entzun diezagutela horren premian gaude orain ere. Eta helburu bera lortzeko batera lan egin behar dugu. Gibi gabeko belaunaldi bat lortzea, hori lortzeko erreminta guztiak baditugulako. Eta kultura alorrean gaurkoan tartean teatroa konpainia ezagutuko dugu. Mikel Martinez antzeslariaren eskutik, eguerdion. Epa, eguerdion. Lehenik eta behin ezagutzen ez duenarentzat, zer da tartean teatro konpainia, zein da zuen zedea? Gure, bueno, Bilboko teatro antzerki konpainia bat da, aspaldikoa, hor gaude, pues, Jokin Oregi, Patxo Telleria, ni neu, bueno, apur bat ezagunagoak garenok eta horrela, ez da. Eta, bueno, urrunetik gatoz, hor batez ere Patxo eta biok, pues, maskaradatik gatoz. Urte pila bat daramago, orduan maskarada baita artean, orain, eta gure xedea batez ere, antzerkia egitea eta batez ere euskeraz egitea. Lan asko euskera hutsez egiten dugu, ezin zaila delako itzultzea, egia esan. Oso, asko jolasten dugulako hemengo gauzekin eta hizkuntzarekin. Eta bueno, beste obra batzuk euskaraz eta erderaz egiten ditugu.
Beraz, Euskararen bitartez... Baina gure sedea euskaraz egiten. Euskararen bitartez Bai, kultura sustatzen duzu eta alderantziz, ezta? Hain zuzen, Euskararen egunaren arira, hainbat ekitaldi prestatu dituzue, hainbat antzeslan dituzue, eta horietako bat da tabernaria, antzeslana, zertan datza? Bai, tabernaria da, obra txiki bat, formato txikikoa eta horrela, baina ederra, testu ederra. Patxoren testu bat da, eta, tabernari tabernariaren personai baten bitartez eta ustezko aitzaki batekin, hau da, kaina bat ondo botatzen publikoari edo, bezeroei, kaina bat ondo botatzen aitzakiarekin, bizitzari buruz edo turismoari buruz edo hainbeste gauzei buruz edo hitz egiten da. Eta kuriosoa da ere, kontatzen dena oso iruditzen zait, oso interesgarria eta komikoa eta ez bakarrik komikoa izateaz aparte, formalki ere kuriosoa da, Patxori buratu zitzaiolako atzetik, aurrera, amaieratik, hasierara egitea. Eta orduan, aurrera gertatzen dira satika edo, amaieratik hasierara doa. Eta, efekto berezi bat lortzen da horrekin. Oso edozein lekutan, bere lekurik aproposena taberna batean egitea, baina, beste edozein leku txikitan edo egiten da, publikoen artean, eta, ederra da. Antzeslan zinez originala ez, tabernariarena, baina bestelako obrak ere badituzu, hain zuzen abenduaren 3, esaterako Zumaian egongo zarete, ez dok, antzeslanarekin, zer aurkituko dugu bertan? Hor tartean egiten ditugun gauzen artean, lehen esan duan moduan, badago lerro bat, itzultzen ez duguna, euskara hutsez egiten duguna, gure sedea euskara delako neurri handi batean, eta gero hoiek konkretoki ezin direlako ditzuri. Orduan umore konkreto bat da, horri deitzen diogu formato edo horretako ikuskizunei ez tokiru deitzen diogu oro harrez. Eta umore berezia da, beti gara Patxo eta biok, horregatik deitzen diogu ez tokiru, hiru ez garelako. Eta, aitzaki ezberdinekin, barre egiten dugu publikoak, euskal publikoak oso ondo ezagutzen dituen, hainbeste gauzengatik, hemengo gauzetaz edo hitz egiten dugulako. Gainera, badago 3. Personai bat, euskara bera, eta euskara kriston presentzia dauka, ez bakarrik erabiltzen dugulako, baizik eta euskarari buruz edo euskararen kontura ere, barre batzuk egiten ditugulako. Eta orduan ez dokero horretan, normalean euskaldunon gauzetaz barre egiten badugu, honetan bereziki barre egiten dugu geure buruekin, gu Patxo eta biok, aktoreok, antzerkizaleak, euskalzaleak eta karrera luzea daukagunak, eta horrekin barre egiten dugu, ez? Eta, baina gure buruaz barre egiten, uste dute lortzen dugula euskaldun munduaz edo barre egitean, neurri batean. Eta barre egitean esaten dudanean, uler dezazuen, dela zentzu honean edo gure buruaz barre egitea oso osasungarria dela iruditzen zaigu ez, eta bide batez, kritikatxoak edo gure iritziak botatzen ditugu hortik. Beraz, antzeslan asko, humorez blai, ez, esan daiteke, esan dugu tabernaria, ez dokero, ez dokiru baita ere, euskal musika ardatz, eta gainera, artean teatroan sormenak ez du etenik, datorren urterako beste antzeslan bat ere aurkeztuko duzuelako, hain zuzen ere, Alderrai Tramperoa. Hor ja ez da izango ez dokiru formato honetakoak, humore gutxego eukiko du, eta Patxok ere idatzia, eta oso gauza bitxiak edo kontatzen direnak apur bat dramatiko izan daiteke momentu batzutan, beste batzutan
komizitate apur bat eukiko du. Bueno, formato ezberdina, eta bai, datorren urtean, uste dut martxoaren 9, nago seguru, martxoaren hasieran Arriagan estrenatuko. Hainbat hitzordu, esan bezala, hainbat antzezlan, datozen egun eta astetarako, nonetan nola eskuratu daitezke informazio gehiago eta sarrerak? Bueno, gure webean saiatzen gara egutegia jartze, beti egoten da, eta informazioa horrei buruz, eta emanaldiei buruz, eta non, eta ze hortutan, eta dakizkigun, edo zehaztasun guztiak edo hor jartzen ditugu, ezta? Eta, sarrerak online ateratzeko modua dagoenean, ez guk horrela jartzen dugulako, baizik eta antzokia jartzen duena, lotura ere jartzen dugu. Bestela, antzoki bakoitzak dauzka bere moduak, eta horrela lortu alda. Baina hoxe, agian modurik onena gure emanaldi buruz, weba, ez da, tartean. Osondo, hortxe beraz informazio eta sarrerak, eta esan dakoa, eskaintza zabala datozen astetarako, beraz eskerrik asko informazio guzti hau partekatzeagatik, eta animo asko antzeslanetan. Mikel Martinez, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, eta ondo pasa. Ikustera joaten dena, ondo pasatuko. Horixe. Eta jarraituko dugu aurrera, ostegunero legez, badakizu hemen 11 telebistan hitzordu bat duzuela, bai arratsaldeko 8 eta 4 edota gaueko 10. Musika zuzenean saioa izango baitugu gaurkoan ere. Koldo Otamendi aurkezlea dugu pantailaren beste aldean, eguerdion? Eguerdion. Zein talde ezagutuko dugu gaurkoan, Koldo? Bueno, gaurkoan Pasadena taldea ezagutuko dugu. Musikari veteranoez osaturiko talde edo proposamen berria. Bertan daude, alde batetik, Jon Basaguren, Izaki Gardenak taldean ibiltzagatik ezaguna, eta bestetik ere, Libe García de Cortázar, Libe egitasmoan, eta urteak atzera Sorkun, Neubat eta beste egitasmo batutan aritutakoa. Beraz, musikari ezagunak bildu dira egitasmo berri honetan, zein zederekin bildu dira Pasadena taldea osatzeko? Bueno, Izaki Gardenak taldean Libek teklatua jotzen du, eta Libe taldean Jonek gitarra jotzen du. Azken finean hauek elkarrekin denbora bat daramatzate musika sortzen, baina kasu honetan ez da izan talde hauentzako sorturiko musika, ez? Baizik eta zerotik egitasmo berri bat abiatzeko ideiarekin sorturiko musika proposamena da honakoa. Esan daiteke konfinamendu garaian elkarrekin bizi dira Jon eta Libe, eta hor hasi ziren zirriborro batzuk lantzen, urtetan buruan izandako ideia bati bueltak ematen, eta garai horretan, etxean, gitarra akustikoak lagun, hasi ziren zirriborro batzuk sortzen, eta denborarekin kantu forma hartu zuten, eta denborarekin disko batean grabatu dituzte, eta dagoeneko kalean dago taldearen edo proposamen honen, egitasmo honen, lehen iraupen luzeko diskoa. Horixe beraz, sormen prozesua ez, konfinamenduan zehar, diska batean gorpuzuta dagoeneko, eta horrelantzean ere kontzertuak aurreikusten dira. Bai, taldeak pixkat grabatu du etxean, kantuak etxean egin ditu, hobeto esan da, grabatzera Sevillara joan dira, diskoak kalean dute, banda bat osatu dute, kantu horiek zuzenean jotzeko, eta ondo bidean otsailean ariko dira zuzeneko emanaldiak eskaintzen, eta bertan ikusi beharko da Pasadenaren unibertso hori zuzeneko emanaldietan. Informazio gehiago izango dugu gaur arratsaldean musika zuzenean saioan. Eskerrik asko Koldo Otamendi aurrerapena egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarde bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izango dugu gurekin Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketako sailburu ordea da bera. Orain arte. Kaixo, herrietan taldea gea Mutrikutik eta gure bideoklipa Begiradak izenekoa aurkeztea gatoz. Plataforma digital danetan entzun gairakazue. Gozatu! Sakonak, hondartza
goxoak, liluragarriak, beste batzuk gora ezean, galtzen dira bidean, konplizitate aurkitu nahiean, beirada. Arimaren lehioa, bihotzaren hizkuntza, bihuzten gaituen izpiluaren izta, izaten irudia, irudi baten hitza, isiltzen dugunaren oihartzuna, beirada. Garri, temati eta zelatariak, goitik berako erradiografiak, misteriotsu xola gabe, hotzak edo tautak, gezurrez mozorrotutako egiak, beirada. Arimaren lehioa, bihotzaren hizkuntza, bihuzten gaituen. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gurean daukagu Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketarako sailburu ordea. Eguerdion, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion, bai, eskerrik asko. Euskararen egunaren atarian gaude, beti gogorarazten da, ez, egun hori garrantzitsua dela, baina beti egun guztiak direla Euskararen eguna. 21. mende honetan, aro digitalean, ez daiteke Euskararena dela, erronka nagusina. Bai, euskara dudabarik, ez da, berkokatu behar da, beti erronka berriak ditugu, baina garrantzitsuena da beti, ez, erronka horiei aurre egiteko kapaz izan garela, eta sekula baino, ez dakit, prestatuago gaudela, ez da, bai, masa kritiko nahikoa daukagulako, ezagutzaren aldetik, eta nik uste dut hizkuntza komunitate oso potentea, ez da. Orduan, erakundeak eta elkarrekin lan egin ezkero, eragileekin, horiek ere, irabaztea espada, bueno, euskara hor kokatuko da eta kokatzen ari da. Izan ere, mundu geroz eta globalizatuago honetan, ez da erronka soilik euskararen erabilera arlo digitalean, baizik eta baita ere kalean, kale eremuan erabilera hori sustatzea. Eta horren arira Eusko Jaurlaritzak duela gutxi egitasmo bat eraman zuen aurrera, merkatalguneetan lehen hitza euskaraz izateko. Izan ere, lehen hitz horretatik dena aldatu daiteke, ez da? Bai, euskaraz eskatu, euskaraz eskaini, ez da, lehemapean atera genuen kanpaina hori, gainera sektoreko elkarteekin batera, ez, hori ere garrantzitsua da, ez da gobernuaren kanpaina bat, baizik eta implikatuta daude elkarteak eta hori da ikusi dutelako garrantzitsua dela, ez da, hizkuntzak balio erantzia dakar eta establezimentu eta diferentetan, entrenatu dugu Euskaraldiaren ariketa soziala ere, eta konturatu dira askotan ez dela hau bizi bat izan behar, ez da, establezimentu baten arreta euskaraz emateko, eta hori oso garrantzitsua da, ez? Horrek ematen digu aukera ikaragarria handia, inolako estres linguistikorik, gero taldeku gehiagotan, euskaraz gehiago egiteko, eta azkenean hori izan, gure ariketa sozialaren helburua ere, da, aliketa estres linguistikorik txikienarekin, eremu horiek irabaztea, eta, elkarte guztiak ados, eta ikusi dugu zelan puntutxu berde horiekin, ari garela zabaltzen apurka eskaintza hori, ez? Inolako arazorik gabe, egin guri euskaraz, eta hori izan helburua. Esparruak irabazten joatea, egunero. Hainbat ikerketek erakutsi dute, euskararen egoera ez dela honena, batez ere belaunaldi berriei dagokionean, ez? Nolabaiteko etena gertatzen ari dela transmisioan, ezin da argazkia? Ni oso positiboa naiz, ezta? Azkenengo urteotan
kontuak atara, 25 urtetik berako gazteen ehuneko 70-etik gora elebiduna dela. Hori oso garaipena handia da, kontuan hartuta, hezkuntza sistemari esker lortu dugula hori, oraindik ere gure ikasleen erdiak baino gehiago familia erdaldunetatik datoz, ez daukat aukerarik ez, transmisio bidez hizkuntza eskuratzeko eta eskolan eskuratzen dute. Ezagutzatik erabilerako jauzi hori ez da automatikoa, gure esku dago ume hoiei, gazte hoiei, batez ere hiri eta herria handi hoietan bizi diren gaztei aukerak ematea. Frogatu dena da gure ikerketa guztietan eta esku hartzeetan gauzarik importanteena, nire ustez, ezagutzatik aparte, noski, da gazteek eta sentitzen dutela atxikimendu euskararekiko, beraien hizkuntza da. Ez da hizkuntza akademiko bat, beraien hizkuntza lez hartzen dute, eta ideologikoki ere atxikimendu hori badiote hizkuntzari, ez da? Zein da arazoa ez dutela praktikotzat hartzen, euskara. Zerbaitik ez da praktikoa, oraindik ez garela kapaz izan, beraiei emateko aukera desberdinak, ez da? Esparru informaletan, gozatzeko lekuetan, eta hori da egin behar den orain. Badaukagu atxikimendua, badaukagu ezagutza, eta orain kapaz izan behar dugu, bai eremu informalean, eta bai beraiek, disfrutatzen duten eta gozatzen duten eremu horietan guztietan, euskara han egotea, erabili ahal izateko. Orduan orain pausua errazagoa da, badakite euskeraz eta atxikimendua dago. Beraz, horrekin lotura zuzena dauka aisialdiak, ezta? Esan daiteke, euskal erreferenteak falta dira ikusentzunezkoetan, YouTubeen eta horrelako plataformetan, esango zenuke? Erreferenteak baditugu eta gehiago behar dira noski eta ikusgarritasuna behar dute, ezta? Azkenean hori da gure arazoetariko bat. Horrezagaitik egin ditugu eskuartze desberdinak eta baita jardunaldi batzuk ere martxan ditugu, apur bat danon artean aztertzeko eta planifikatzeko zelan egin dezakegun, euskara eta euskarazko eduki horien eta kultura horren transmisioa zelan egin dezakegun, gazteak prest daudelako hori kontsumitzeko, baina ikusgarritasuna, gure sortzaientzako laguntzak, hori guztia nik uste dut momentu honetan pentsatu behar dugula eta aktibatu. Hildo honetatik, zure atzmarka euskaraz egitasmoa eman duzue aurrera, Eusko Jaurlaritzatik, eta hori da arlo digitalean euskara sustatzeko helburua duena, ez? Ez denolako erronka mota diezue gazteei? Gazteei eta helduei eta gizarteari orokorrean, gure mugikorretan, lehenengo eta behin, aldiren mugikorrak gutxienez euskaraz jartzeko, posible dalako hori, eta interneten eta ari garenean lehen hitza euskaraz jartzeko eta idazteko. Zergaitik? Kasu honetan munduari, esaten diogu, keinu horrekin, hemen euskaraz egiten dela, hizkuntz komunitate bat dagoela, gailuak euskaraz nahi dituena, programak euskaraz nahi dituenak, eta hori ez badugu egiten oso zaila da enpresa bati esatea, alako enpresa handi bati esatea mugikorrak euskaraz jartzeko, geure hizkuntza kontuan hartzeko, esango dute, baina ez badu inork jartzen, ez? Orduan, kontzientzia hori zabaltzea eta oso modu errazean, ez? Bideo txikiak zeuden, markaz, zelan egin daiteke hori, mugikorretan, eta mezua hori da. Munduari esaten ari gatzaio, euskaraz nahi dugu, hizkuntz komunitate bat gara, eta bestela, ez badugu erabiltzen, ez daukagu aukerarik, ez erreskatzeko inori. Teknologiarekin eta ikusentzunezkoekin lotuta, orain bilpilean dagoen eztabaida da Madrilen aurrera eramango den ikusentzunezko lege hori, badirudi 6% hizkuntza kuota hori atzerriko plataformek ez dutela bete beharko. Hemen Euskal Autonomia Erkidegotik zer egin daiteke egoera irautzeko nolabait? Guretzako oso garrantzitsua izango litzateke, ez da? Plataforma guzti hauek, badakigu gure egunerokoan txertatuta daudela, kontsumituko ditugu eta kontsumitzen ari gara, eta funtsezkoa da, ez da? Gutxienez, horiek egitea, ez? Portzantaje horietan, gutxienez gure hizkuntzetan. Baina nik uste beste pausu batzuk ere eman daitezkeela, eta gu ari gara beraiekin hitz egiten. Konturatuta gaudelako, esaterako, bai serie asko eta eduki asko jatorrizko hizkuntzan kontsumitzen ari gara. Hori da realitatea,
zenbakiek eta datuek hori esaten digute, eta orduan guretzako oso interesgarria izango litzateke azpititulazioa ere, ez? Jatorrizko hizkuntzan kontsumitzera edo kontsumitzeko ohitura badaukagu eta gazteak horrela datoz. Kapaz izan behar dugu negoziatzeko beraiekin eta azpititulazioa ere hor martxan jartzeko. Eta beste alde batetik, plataforma horietan gure edukiak, gu sortutako edukiak ondo kokatzeko, ez? Azkenean plataforma horiei esaia interesatzen, ez dute jartzen fokua hizkuntzan, ez? Jatorrizko zein hizkuntzatan egin da dagoen. Horiek nahi dutena da mundu osoan edo publiko zati handi bati interesatzen zaizkion edukiak, ez? Eta berdin da, eta horren froga da luxemburgesez egindako seriak daudela, islandesez, 2000 hiztun dituen estatu hizkuntza txiki baten, eta hor daude. Hau da, plataforma horiei eskaini behar zaiena ere, da oso produktu eta eduki erakargarriak, eta ez dago problemarik, beraiek txertatuko dituzte. Orduan, errealistak izan behar dugu, nik beti esaten dut hori, ez? Etxetik, telebistako mando hartu eta gaur egun ditugun aukera guzti horiek pentsatzea dena euskera, ez da, abiapuntu errealista bat. Hori ezinezkoa bada, joan gaitezen, esparru txiki horiek irabazten eta praktikoak izaten. Gauza asko egin daitezke, edo gutxienez guk horiek negoziatzen eta jarraitzen dugu, plataforma handiekin legearen bidetik, txertatu badaiteke olako portzentaje bat beste aurrera pausu bat da, eta gero gure esku dago ere, gure esku egin dezakegun guztia, hori kontsumitu, telefono mugikorrak eta beste ekintza horiek guztiak, ez? Baina, hor bide bat dago egiteko, eta joan barik maksimalismoetara dena ezin delako, euki, euskeraz, dena, existitzen den guztia, aurrera pausuak eman daitezkela uste dut. Euskalduntzeko bide horretan, aipatu duzu zenolako garrantzia eta pisua duen hezkuntzak, baina ez da elementu bakarra, aipatu dugu baita ere aisialdia. Euskara sustatzeko bide horretan, nola islatuko da, edo nola islatzen ari da Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektuan? Guk beti esan dugu, eskolak bakarrik ezin du, ezta? Eskolak egin du gauzarik garrantzitsu dena, eta eskolaren kontra esaten danean ez dela ari, bere helburuak eta betetzen, irakasle moduan esan behar duten nagoela doz. Gure ikasleak eta kontuan hartuta, hemen eskola porrotaren portzentajeak oso txikiak direla kontuan hartuta, nik uste dut hizkuntza gutxitu baten, hain aldea handia dagoenean gaztelera eta euskararen artean kapaz bagara ateratzeko milaka eta milaka ume eta gazte, bai DBH, bai batxillergoa bukatzeko moduan, zein lanbide heziketan, hori nahikoa egiten du hezkuntza sistemak. Gero beste kontu bada, eremu informalean eta beste erregistro batzuetarako, aukerarik ez badago, nekez eraiki ditzakete, beraien erregistro gainera propioak, gazteak, erakargarriak beraientzako. Momentu honetan Jaurlaritzak gizarte eragileekin batera, nik uste dut danok elkarrekin egindako diagnostikoaren arabera, eta euskal erakunde guztiak, atzo beren beregi atera genuen adierazpen bat, eta hor konpromiso bat hartzen genuen gizartearen aurrean, esateko orain goazela eremu informalaren bila. Orain goaz, eremu informala euskalduntzen, orain goaz konpromiso eta adostasun zabalak lortzen, iritsi delako momentua, ume eta gazte kirola euskeraz egiteko, aisialdian disfrutatzeko euskeraz, beraiei laguntzeko erregistroie guztiak eraiki ditzaten, eta horretaragoaz. Eta horretarako planifikazio bat behar da, baliabideak behar dira, badaukagu kiroletako plangintza estrategiko bat esaterako, hasiko gara federatu gehien dituzten kiroletan, eta gozagarriak diren ekimen, ekintza eta horiek guztietan, euskerak presente egon behar du, eta hori da lortu behar duguna. Eta sede berbera du, gaur bertan Barakaldon hasiko diren igo volumena, jardunaldi horiek, ez da, zu ere bazara, Barakaldoko Euskara Zinegotzia, zer da gaurko prestatu duzuena? Barakaldokoa da, hildo beretik, ez? Barakaldo hiri erraldoia da, Euskal Herriko handiena, gazte asko daude, orduan masa kritiko handia daukagu,
Aniztasun horrek dakar sortzaile pilo bat izatea, eta Barakaldoko gazteen perfila da, hori ez, eskolan euskaldundutako euskaldunak dira, eta hor behar duguna da asmatu, ikusi eta ez, atxikimentua daukatela, sentitzen dutela beraien hizkuntza dela, hori mirari bat da, beste alde batetik. Orain zer behar dugu, asmatu behar dugu abertzelan transmititu, periferiako gazte horiekin zelan transmititu hobeto gure hizkuntza eta gure euskarazko edukiak. Eta zelan lagundu beraiei eraikitzen, beraien gusto, beraien sortzaile diren heinetik, beraiek ere euskaraz sortzera animatzea, Orduan, hor martxan jarri ditugu, gure aritu, irakasleak hori aztertzen, eta mahai gainean jarri zaiena da, badaukagu masa kritiko nahikoa, aniztasun honek ematen duen aberastasun horrekin, zer egin dezakegu, kontuan hartutaia pilotatu dugula, guztia Bilbo handian, perfil honetako ikasleekin, eta gogotzu daude, orduan asmatu beharra daukagu, horretan. Esan daiteke euskararen arnasgune diren herrialde edo udalerri batzuk badaudela, beste udalerri batzuk ordea direla erabilera basuagoa dutenak, desberdintasun hau zergaitik ematen da? Ikerketa desberdinak egin dira, Bizkaiko kasuan esaterako, uste dut beti Ondarro eta Bermion arteko alde hori, eta esaten zuten, ze izango da mugikortasuna, Bermiotarra gehiago mugitzen dira, Ondarrun gehiago, hor faktore asko daude, horrego euki behar duguna da kontu handia, adi egon behar dugu, bai eragileak eta bai erakundeak, eta kontuan hartu arnasgune horiek ezinbestekoak direla guretzako. Arnasgune baten eta halako euskeraz bizi diren herrietan jendea mugitu egiten da, eta horiek Bilbora datoz, eta Bilbon bere ekarpena egiten dute. Orduan, arnasgune horiek zaindu behar dira, ezin gara erlajatu, ze ikusten da, jentea orain pandemiaren ondorioz eta herrietara joan dela bizitzera, orduan, 5-6 familia badatoz herrira, eta azpadira euskaldunak asko nabarmentzen da, Orduan hor egon behar da beste planifikazio bat, protokoloen aldetik, eta erabilerak bera egin ez dezan. Orduan horregaitik daukagu UEMarekin, eta UEMak nik uste dut oso ondo egiten duela hori. Zaintza hori eta erlajazio hori gabe beti sustapen lan hori. Eta aldundu hango gazteak. Hango gazteak eta bizi direnak euskaraz era natural baten, ez diote erraparatzen, ze garrantzi handia duen horri, eta horiek guren bajadoreak dira, eta aldundu behar ditugu eta pentsatu behar dute aktibo batzu direla, unibertsitatera doazenean, seguruenik hiztun berriak erakartzeko modu bat egiten dute, hori konprobatuta dago. Aldundu, euskaraz bizi diren gazte guzti horiek, eta lagundu bide hori egiten, Gaurkoan Barakaldon egingo diren jardunaldi horietan, igo volumena jardunaldietan ere aurkeztuko da Damolat unitate didaktikoa, egitasmoa, EZAEKak bultzatutakoa. Zer da lortu nahi dena unitate didaktiko honen entzun egin nahi zaie, nik beti esaten dut, gaztei entzun behar zaie. Guk ezin dugu mahai baten inguruan erabaki ze gustu zer behar duten, entzun behar zaie. Kontzientzia ere piztu, zer dan hizkuntza gutxitu baten, ze karpen egin behar diogun guk munduari, hizkuntza gutxitu batetik, gure kultur ikuspuntutik, baina batez ere entzun beraiei. Halako esku hartzeekin, gutxienez badakigu, atxikimentu bat dagoela euskararekiko, askotan helduek esaten ditugunak gure fantasiak esaten direla, gazteak ez daude ez euskararen kontra, ez gazteak oso praktikoak dira. Euskaraz bada praktikoa une honetan beraien aisialdirako ez da praktikoa, orduan eragin behar da horretan, baina ez da beraien errua, ez da olako gauzarik pentsatu behar. Egin behar dena da entzun beraiei zer behar duten eta ze gustatuko litzaieken, ez da, aurkitzea euskaraz, eta gero, bai gizarte eragileen aldetik eta erakundeen partetik, saiatu hori eskaintzen, eta batez ere esaten zaienean sortu euskeraz, erreza da, baina, klaro, mundu globalizatu honetan gazteek edoza sortzen dutenean ere digitalean zer nahi dute, balaik hori,
Orduan, konbentzitu behar ditugu euskaraz sortzeak ere ze abantaila dituen, ze hizkuntz komunitate nahiko trinkota potentea gara, eta sortzaile horiei lagundu, ikusgarritasuna eman, eta bihurtu daitezela erreferente gure gizartean. Hainbat gako, eman dituzu, hainbat egitasmo daude abian, edo abian jarriko dira baita ere, beste eragile eta erakundekin elkarlanean. Baikorra zara, datozen urteetara begira, euskarari dagokionean? Bai, noski baietz, ez? Egunotan entzuten ditudan iritzi pesimistekin enator bat, ez? Sekula baino hobeto gaude kokatuta ezagutzari dagokionean, 25 urtetik berako gazteen 70%tik gora elebiduna da. Gero ikerketa horietatik etorri dan eta esku hartze horietatik etorri dan puntu hori gure aldekoa da, hau da, beraien hizkuntza moduan hartzen dute euskara, orduan, gauza batzuk esaten direnak, ez dira egiazkoak, atxikimentu hori badago, eta orain zer lortu behar da? Posizio horretatik, ondo posizionatuta gaude, ezagutzaren aldetik, orain lortu behar dena da. Beraiekin kontatuz, eremu gehiago irabazten joatea. Bai aisialdikoa, bai eremu sozioekonomikoa, horiek irabazten joan. Era natural baten, bideratzea, bai lan mundura, bai aisialdira, euskeraz ere, ez da? Eta horretan, bide lagun ditugu. Sortzaile ikaragarri potenteak dira, hori konturatu gara esku hartze hauetan, ez da? Eta hizkuntza ez da problema, beraientzako. Ez da problema. Kontsumitzen ari dira inglesez, koreanos ari dira ikusten serie batzuk. Hori ez da problema, ez? Behar dutena da konfiantza, kontzientzia apur bat ere, landu beharra daukagu kontzientzia hori, eta egia da, ez dela berdinan erabe bat, euskararen kontra, gurasoen kontra, denen kontra egiten duen, baina gero klak egiten dute. Eta klik horren emaitza da, une honetan, gure hezkuntza sisteman hezi diren eta euskaldundu diren gazte horiek seme-alabak izaten ari dira eta transmititzen ari dira gure hizkuntza. Begira ze garrantzitsua den beraientzako hizkuntza, olako erabaki potente bat hartu behar danean, hau da, transmisioa eta zelan hitz egin behar dut, nire seme-alabekin, ia euneko egunean transmititzen ari dira, eta emakumeak bereziki euneko egunean. Eta, genero ikuspegi hori ere utzi nahi dut mahai gainean, ez da? Ikusten dalako ekimen guztietan, transmisioan, sustapenerako kontu guztietan, emakumeak ari direla lideratzen, gure hizkuntza biziberritze prozesuaren karga, ez da? Orduan, gizonezkoei ere gure gonbitea, eta euskara ez da emakumeen kontua. Euskararen biziberritze prozesua danona da, eta zergaitik naz optimista emakumeak daudelako, honen gidari tzapean, eta emakumeek erabaki badute transmisioa egin behar dela eta sozializatu behar direla umeak euskaraz, gure ardura da hori orain eskaintzea. Hortxe gelditzen daba mezu hori ere Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketako sailburu ordea. Mila esker Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, onbidatzearren. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan Marisa Barrena eta Ibon Meinikarekin. Orain arte. Kuadroka Kultura Elkartea, berez artisten plataforma da. Sortu zen lan ezberdinak ikusten genuna igual kabida etzaketanak kulturgintza honetan aurrera eramateko. Eta talde hori osatzen dugu jende askok, proiektu bakoitzean jende ezberdina egoten gea. Eta esan daiteke gaudela hor, aktoriak, artista plastikoak, musikariak, argiteknikariak, pixka disiplina ezberdinetako jendea. Eta justu proiektu hontan gaude Iraia, Ainhoa eta Maite aktoriak, Josu eta Oier produkzioan, Oier ere idazketan ari da lanean. Lana honen izena Bidaide da,
eta nahi dugu pixka bidaiatu herriz herri, bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Kulturgile anonimoak orokorrian, artista anonimoak, anonimotasuna gaia ekarriko dugu argitara. Atarrabia eta uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Alor desberdinetan, eta elkarrizketa horietatik eta ezautu denetik abiatuta, hortan inspiratuta, gero sartzen geha aritoa lanea, eta proposatzen dute dugu leku desberdinetatik lanean hasteko abia puntuak. Bai irudi eszenikotatik, bai arte plastikotatik, bai mugimendutik, musikatik, eta lehenengo lana hasteko abia puntua hori izaten da. Zuzendaritzaren papera badagola, binen gero sorkuntza kolektiboa dela, ez? Azkenean metro kuadrokaren izaera beti izan da hori, eta nik neuk ez dakit beste antzeslanetan nola lan egiten den, beste arlotan, binen musikan ere oso gutxi ezagutzen ditut nik kolektiboan lan sortzen dutena. Eta musikalki ere eszenan egotea eta musika bera integratzea obran bertan, sorkuntza prozesu osoan, eta ez izatea azkeneko ginda edo, ez? Obra amaituta eta tak. Estreinaldia izangoa urtarrilak 14an hemen Atarrabin. Eta urtarrilak 16an egingo dugu Uharten. Herri bakoitzak bai edukiko olako moldaketa bat beharrezkoa izangoana, espazioak ezberdinak dialako, eta baita ere zerbait itxatxiko saiolako lekuan lekuko hori obraren barrenean. Metro kuadroka taldea hemen lan egiteak oso guretzat importantea da, ez bakarrik hemen egiten ari den lanagatik, baizik eta ere bere sortzen ari den arte lanagatik, ez? Azkenean hartu du gai bezala Atarrabia eta Uharteko kulturgile anonimoak, eta egia esan guretzat oso importantea azken finean, ere oso arroago delako gure kulturgile anonimoa, ez? Asko ditugu, badugu hemen herri mailan mugitzen diren sortzaileak, eta hori inspirazio izatea ere importantea, eta nik uste dut omentzen ditu, ez? Omentzen du ere Atarrabiako herri kultura, ez? Kontutan hartuta metro kuadroka taldea oihartzarrak direla, kanpotarrak direla, baita ere egon dira hemen pixkat ikertzen, hemengo egin dituzte elkarrizketak hemengo kultur eragileekin eta horrela, orduan islatuko du baita ere nola ikusten gaituzte, ez? Zen gu barrutik igual modu batean ikusten gara, baina igual kanpotik eta horretakoa beste modu batean ikusten gaitu, ez? Ez duzu nahi aldatzerik sumendia, esnatzerik ez alda eder, mundua iraultzen zu geldi zauden bitartean.
Eta egunero lege solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Manisa Barrena, eguerdion. Eguerdion. Eta Ibon Meñika, eguerdion. Nekarri. Bueno, Euskararen egunaren atarian gaude, abenduaren 3 izango da bihar, beraz Euskararen erabilerari buruz hausnartzeko, bultzatzeko eguna eta asteak ere badira, ez? Eta azken aldian fokua jartzen ari da batez ere belaunaldi berrietan, ez? Gazteen erabileran, transmisio eten bat dagoela esaten baitute hainbat ikerketek, eta ikerketa bat abiarazi du hain zuzen ere Naroa Jauregi Zuriak, Aizteaekako kidea da bera, eta gaztek Euskararen eta euskal kulturaren inguruan duten pertzepzioa analizatu du eta ikusiko dugu bere hitzetan zer eman duen ikerketa horrek. Ikusi duguna izan da, haurtzaroan umeek badaukatela euskararekin munduarekin lotura sendoagoa, ez? Hor badaudelako momentu honetan kanalak, ez? Naiz eta aurre eta familia erdaldunetako umeak izan, bizipenak euskara sortzeko eta euskarazko kultur sorkuntza ere eurengana ailegatzeko, ez? Eurentzako, beste bat mundurekin batera, baina euskararen munduak badauka leku bat. Bai historion bidez, bai paiasoak, edo beste abestiak, gauza pilo bat, gauzak badauzkate, ez? Igual ez da agorarik idealena, baina badago. Gertatzen dena da, denboran aurrera joan ala, argi dago, helduen munduan, euskarak ez daukala baztertuta dagoela, eta gazteak ere hori ikusten dute eta hor bizi dira. Orduan, hor gertatzen dena da, azkenean, euskara eta euskararen munduarekiko dauzkaten kanalak mozten doa zela eta bi edo geratzen dira azkenean, ez? Eta birekin eustea zaila da. Alde batetik jaien bidea edo kanal hori daukagu, hori eurek zuzenean hautatzen dutena eta modu kako txartean normalizatu baten edo bizi dutena, kuadrien arteko frogetan, kontzertuetan, berben, romerian eta barretan, eta gero bestetik hezkuntza mundutik jasotzen dutena, ezta? Eta hori da igual kanalik zenduena gazte horien euskalduntzean edo eragitekoa. Hortxe ikerketaren ondorio nagusiak, ondo azaldu duenez Jauregi Zuriak, nolabaiteko salto bat gertatzen da, ez? Umezarenetik nerabezarora bitartean konpartitzen duzu, horixe? Bai, nik uste dut, lehenengo eta behin, holako ikerketa bat egitea garrantzitsua dela iruditzen, jatez? Batzuetan bagoaz aurrera eta itxumustuan joan beharra, ikerketak egitean ikuste dut, lehenengo eta behin, garrantzitsua dela. Eta gero, ikerketa horretan, azken baten, nerabei edo gaztei galdetu zaie. Eta hori ere garrantzitsua da, askotan guk hitz egiten dugu dena jakingo bagenu bezala, eta soluzioa bagenu bezala, eta batzuetan ez diogu haiei galdetzen, ez? Alde horretatik garrantzitsua iruditzen zait. Ez dakit, ni ikerketak hori eman badu, hor geratzen da, ez? Baina nik hori baino optimisteagoa naiz, ez? Uste dut eskolak esate baterako gabezi asko dituela, baina gauza bat egin du garrantzitsua. Behintzat, ulermen mailara heltzen direla ikasleak, ez? Eta nerabeak heltzen dira. Orduan, nik adibidez nerabeekin hitz egiten dudanean, nire hizkuntza euskara erabil dezaket, ez? Nire belaunaldikoek ez bezala. Nire belaunaldiko askok urteak daramatzate, ari naiz, baina ez dira inoiz komunikatzera heltzen, eta azkenean gaztelan hitzaketan behar izaten diet, eta nerabeak eta gazteak ostera, behintzat, bai bileretan, eta hori ikusten da, ez? Bileretan gai dira, edo komunikazio, gutxieneko komunikazio baterako gai dira, ez? Gero, gabezia asko daude eta aipatuko ditugu, baina, nik horti behintzat optimismo bat ere ikusten dut edo bizi dut, ez? Neurri baten ados, baina egia da gaur eguneko gazteek ekarri dugu noeteko testuinguruaren noeteko eroaleak ere badira, ez da horreri baitera reparatu beharko genioke, ez? Egia da gaur egun euskarak bizi duen egoerak oso balintzatuta dago, azkeneko urtean eman dugu noeteko jarduera eta politikari loturikoa. Nik uste nahiko objektiboa badala ere neurtzea edo planteatzea agorpen zantzu ugari dituen egoera batean bizi dala gaur eguneko euskara, eta nolabait ere
belaunaldi berriek horren parte badira eta modu sutsuan bizi dute, ez? Orduan, beraiek baitere motxilaren zati bat beste gainontzeko testuinguruak baitere eramandakoa bada, ez? Bigarrenik nik uste dut bada elementu bat, Marisak aipatzen du, baina egia da gaur eguneko ezurdura nagusiak eta bilakaera nagusi bat daukaten elementuek bai, erabileran bai, ulermenean bai, baina gaur-gaurkoz ezinezkoa daukagu esatea Euskal Herri osoan eta ez da ere ofiziala den lekuetan euskaldunduak eta euskaraz bizitzeko moduko gazteak sortzen dituela, ez? Horre dituen gabezi guztiekin, eta doz, ez? Eta gero, hirugarreni baitere, eta optimismoaren baiteko aritik tiraka baitere nik uste dut, ni iruditzen zait oso garrantzitsua ere, eta aipatu duen moduan, ez? Galdetzea eta entzutea beste gainontzeko guztiok, eskotan hitz egiten dugulako gehiegi, ez? Gaztei buruz gazteekin egin gabe. Eta iruditzen zait, badaudela elementu batzuek baitere, noiteko erreakzio sozial posible baterako, noiteko osagaiak direnak, ez? Orain adibide batzuk jarriko ditut, ez? Orain gutxi, orain dela aste batzuk, hilabete bat edo, herriberan egindako euskalgintzaren berpiztearen mugimendu herritarren baitan, agerraldia atera eta euskaraz bizi nahi duten lemapean 3.000 gazte elkartzeko gaitasunokin zuten tutera baten, ez? Nor pentsatuko zuen, horrelako egoera bat egongo zen, ez? Hori erronka gogorra izan da, eta nik uste dut bere fruituak ematen ari den erronka bat dela. Eta batez ere parte hartzen dutelako, ez da? Azkenean nik uste dut gaztei parte hartzen utzi behar zaiela, ez? Guk beti motxile pasatu beharrean, haien motxila ere eraman dezatela, ez? Guk eurea eramaten jarritu behar dugu, baina haiek euren parte hartze uste dut garrantzitsua dela, ez? Eta hildo horretatik adibidez, bestelako elementu bat aipatzeko modukoa irutzen zait, eta gare gehiago, ez? Durangoko azokaren testuinguruan edo atarian gaudela, kultura sistemari, ez? Euskal kultura sistemari baitere erreparatu beharko genioke, ez? Eta horren baitan gazte sorkuntzak zemotako garapena duen, zemotako ohiturak sortzen ari ditugun, zemotako baliabideak eskaintzen ari ditugun, zemotako protagonismo emoten ari diegun, eta nola baitere horrek, naroak aipatzen zituen noiteko ez, etenaldi posible horiekiko zemotako gainditze bideak egon zitezken, ez? Eta uste dut horreri ez diotela bakarrik bereik erantzun behar, baitere, baina horrek baitere bauko garrantzi handi bat, ez? Eta zentzu horren adibidez, ikusten dutena da, Durangoko azokaren testuinguruan gazteen euskalduntzaren inguruko saretze deialdi bat egin da. Nafarroako Unibertsitatean akanpadan egon dira oin gitxi, euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzen. Bai, eta gero, lehen esan dugun gabezien aritik, uste dut eskola berak ere egin behar duela beste, ez dakit ez, esan dugu bai komunikatzera heltzen direla, baina gabezia daudela, aipatzen duzu Ibon, duda barik, gabezia handia daude. Eskolak ezin du dena egin, ez? Eskolak ezin du dena egin, baina nik uste dut eskolak egin behar duela azterketa bat, adibidez, hizkuntza, 3 hizkuntza irakasten direnean, eskola berean, edo zentru berean, egin behar dela, eskola behar dutela irakasle horiek, behar dutela laguntza, behar dutela koordinazioa, behar dutela aholkularitza, eta hor nik faltan botatzen dut, ez dakit ez, hor igual psikopedagoen aholkularitza, edo 3 hizkuntzak irakasten direnean, 3 hizkuntza horien artean egon behar du programazio lotura bat, bateratze bat, eta zentro askotan nidaki dela behintzat, oraindik hori ez da egiten, ez? Egiten da betiko eran, bakoitzak bere departamentua, bere gauzak irakasten ditu, eta amankomunean, hizkuntzek amankomunean dutena ez dute partekatzen. Eta orduan hor, indar handia galtzen da. Eta orduan hor egin behar da alegin bat. Eta alegina ez irakasle bakarrik, hor alegina goitik egin behar da, programaziotik egin behar da, eta nik uste dut hor hezkuntza sailetik egin behar dela, baina alegin benetako bat, ez dena irakasleen eskutziz, irakasle batzutan, ez dute ez denborarik, ez astirik, ez formaziorik hori egiteko. Orduan, hor aholkularitza bat ere behar da, eta eskolak hor behar du, ez dakitzean esan, rebizio potente bat behar du, hizkuntza arloan behintzat, ez besteetan ere suposatzen dut, ez?
Bai, egia da, askotan jartzen dela fokua ez, hezkuntza arlorrean, eta bai egia da indarra handia duela, garrantzi handia duela euskararen ezagutza eta transmisio horretan, baina ez dela faktore bakarra, ez da? Orain dela gutxi, izan dugu hemen Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketako sailburu ordea, eta berak zioen orain dagoen arazorik larriena edo dela gaztek ez dutela praktiko ikusten euskara. Hor dagoela koska, ez? Praktiko ez dut ikusten eta gero kosta egiten zaila, legin handia egin behar dutela, sarritan irakasteko metodoak ere ez ditugulako esan doan bezala, ez ditugulako koordinatzen eta ez ditugulako baliabideak, eta gero baditugu beste gabezia bat ere badugu, ez da, referenteak edo ereduak, ez, zer referente daukate gazteek, ez, eta nola heltzen dira referente horiek gazteen gana. Sarritan ikusten dugu, referente izan daitezken demagun kirolariak edo abeslariak edo aldakoak, telebistan erderaz ikusten dituzte. Eta orduan, euskalduna diren kirolariak, ez? Nik ikusten dituenean batzutan, osta da biltzana gainera gaztelaniaz hitz egiten, eta referente onak izan daitezkena gure gazteentzat edo gure nerabentzat, ez dakit, gauza horiek ere aztertu behar direla uste dut, ez? Eta gero, eskolaz kanpoko ekintzak ere, eskolaz kanpoko ekintza asko egiten dute gure gazteak, gure nerabeek, ez? Kirola dela, musika dela, dantza dela, eta horko monitorean edo irakasleen hizkuntza hori gutxitan zaintzen da, edo askotan erderazko jasotzen dute, ez? Eta hor badago beste, ez dakit, antolaketa zuk esaten duzuna, ez da goitik egin behar den antolaketa bat, bai? Egiturazko politika beharrezkoa ditugu, ez? Eta Eusko Jaurlaritzako ordezkari batek baitere, errepatu beharko genioke, daukagun gaur eguneko hizkuntz diglosiaren eragina erabat bustitzen duela gure jarduna, eta gure euskera kolokan jartzerako egoera bat bizi duela. Eta horre maila batean behar du bestelako politika eredu bat. Bestela, heldu gaitezke, hori ez, noiteko hautaketa horren baitan, gazteek ez ikustea euskera berien ama hizkuntza bezala, erabilgarri izan daitekena, edo noitere behar bateri erantzuten diotela, ez. Nik aldiz baitere ikuste dutena da, beste aldean, infrentzuen beste aldean, badaudela baitere bestelako ikuskera batzuetatik aztertzeko moduak, ez. Ikusten ari gara eta bestelako jardun, egiteko ezberdin batzuek, eskaintzen egituzten elementu ibait errepatu beharko nioke eta euskeraren prestigiatze eta garapenean zelan konektatu aztertu, ez. Adibidez, egia da, ez, termino identitario egietan, igual kokatu izan dela historikoki baitere euskeraren erabilera eta nortasunari loturikoa, eta hizkuntza eskubideren parametroan kokatu ez geran, seguramente gazteekin konektatzeko aukera gehiago ematen dizkigula. Badodelako bestelako borroka edo bestelako esparru batzuetan gazteek noraiteko esku hartzean dioga daukate eta horiek zelan txertatu euskararekin aztertu beharko genukela, ez? Feminismoak hori erakutsi digu, adibidez, eta horren maila batean jartzen gaitu bestelako igual enfoke batetatik, ez? Eta nik uste dut, gaur-gaurko hizkuntza politikari dagokionean horreri ez diote askorik erreparatzen. Eta gero, begiratzen diogu baita ere ikuspegi nahiko kamuts batetatik. Baina, begiratu beharko genuke adibidez gaur egun daukagun Nafarroan daukagun problematika sakona eta historikoa. Sonifikazioen jarruteko hizkuntza politika bat daukagu ezarria. Eta horiek maila batean egiten dutena da, eta gainera, noraiteko modu hegemoniko batean, borroka moduan plantatzen dute zenbait sektore espainolistenak, ez? Eskubideen parametroetan, ez? Norberak hauta dezaken elementu bat bezala. Eta horiek dire egiturazko politikak eta inposaketak. Eta horiek gainditu behar dira. Bestela, etengabe hongo gara, zirrikitu batzuen araberako konponketak tobatzen. Kontuz, horiek ere beharrezkoa direla, baina egiturazko erreparatuta ez. Eta nik bukatzeko elementu dutxo bat, ez? Badago hor, urtetan egin dugulako enfasi berezi bat, eta euskalgintzak asko erreta jarri dio, ez? Erabilerari, ez? Eta erabileran sustatu eta garapen bat okin behar du, euskaraldia baita hor dago, garrantzitsua da, ondo. Baina erabileraz gaindi, beharrezkoa daukagu hori, ez? Benetan euskarak bestelako eredu bati loturiko jardun bati erantzutea, ez? Bestela, etxean eta eskolan ikasteko elementu bat bihur dezakegu gazteentzat. Eta gaur eguneko gure bizitzaren behikulo nagusi bat bihurtzeko, arriskuan egon leike ez. Bai, bat nator zurekin ez. Bueno, gero, nik uste dute gauza positiboak edo begiratu behar ditugula, ez da? Esango dut, adibidez, Nafarroa aipatu duzula, niretzat pasaden igandeko bertsolari saioa esate baterako izan zen posgarria, ez? Posgarria bai gai aldetik, bai gazteak euren produzioa azkenean, euren sorkuntza, euren ideiak, nire amarekin ikusi nuen saioa, ez da? Eta amak konturatzen nintzen batzutan,
ez zuela harrapatzen zertaz ari ziren, ez? Hitz batzuk galdetzen zizkian, hori zer da, eta ni pentsatzen nuen, ez? Enbeita eta entzuten genituen garaitik, ez? Enbeita Dolopategi eta entzuten genituen garaitik, ez zenbat aldatu den, gaztetu egin da azken baten, ez? Eta gaztetxe horrek badakar horra gazteak, nagusia behioaten gara, baina gazteak ere hurbiltzen dira, eta horiek bere badira ereduak, ez? Horrek bere ez dugu, zuk ez esan duzun gabezia hori betetzen, ez? Baina hornitzen ditu, eta lehen esan dutan referenteak hor badaude, ez? Lehen azpimarratu duzuen kulturaren garrantzi hori, ez? Euskal kulturaren garrantzi hori, Euskararen transmisio horretan. Aisialdiarekin lotuta ere beste erpin bat dago, eta hori da ikusentzunezkoen mundua, ez? Pilpilan dagoen gaia da, oraintxe bertan, izan ere Madrilgo gobernua aurrera aterako du lege proposamen hori, ikusentzunezkoena, eta gainera ikamika sortu da, izan ere Eskerra Republikanak akordio bat lortua zuen Espainiar gobernuarekin, 6% gutxieneko hizkuntza kuotak ezartzeko Netflix eta horrelako plataformetan, baina azkenean atzerriko plataforma diren horietan ez da ezarriko, eta noski honek Eskerra Republikanako kidea den ordezkaria den Gabriel Rufián azterretu ikusiko dugu. Esta ley, si realmente no cumple con lo acordado, con lo hablado, aunque sea un acuerdo de mínimos, Esquerra Republicana no la apoyará. Hortxe bere mehatxua ez dituela Espainiako aurrekontuak babestuko, baldin eta kuota hori ez bada bermatzen, dena den. Zer egin, berriro ere honen aurrean bazirudien aurrera pausu bat emana zela, baina orain ere ikusi da bertan bera geldituko dela 6% kuota hori, ez dela euskarazko, ez da galegozko, ez da katalanesko gutxieneko hizkuntza hori bermatuko. Zer? Horrek ez, gure posa putxura, ez da. 6% hori entzun genuenean, posi geunden, eta hor geunden ez, askote da, gutxiote da, baina zerbait badela, eta postasun horrek gutxi iraundigu, ez da. Eta hor baganeukan beste zalantza bat, ez, 6 horretatik guri zenbet ote dagokigu, eta horretan genbiltzan bitartean heldu da, egurra, ez. Ni postu nintzen alde batetik, katalanak hor gogor jokatzen ari direla, ez dakit gero horre zei bilbide izango duen, baina gogorra direla, eta gero eragileen artean gaurko berrian datorrena behintzat pozgarria da ez, batasun bat badago ez, orduan batasun hori dagoenean eta elkartasun hori dagoenean, agian badaukagu protesta gogorrago egiteko aukeraren bat, ez, hori pentsatu nahi dut ez, baina egur galanta da ez. Azkenean, gai konplexua da, ez? Zer egin, azpitituluak, edo bikoizketa, zein da bidea, edo Euskal Herrian sortutako plataforma bat bereki sortzea, azken finean, argi dago, ez? Ikusentzunezkoek badirela zutabe bat gure bizitetan, ez bakarri gazteena, guzti honena, eta eragina bat duela. Bizi dugun garaiaren lekuko bada, ez? Eta posgarria da, ez? Marisak aipatzen duen moduan bi elementu horiek, ez? Batetik, nolait ere, batera diren modu kohesionatu batako irakurketan ikustu nahiko zentzuzkoa dela, plantatzen ari duten hainbat agende kulturalek eta barrek. Eta gero bigarrenik gaia agendaren erdian jarri dalako, ez? Eta ez ja bakarrik plano sozialean, edo interes gune izan daitekeen sektore batzuentzako, baizik eta ikusi dugun bezala plano instituzional gorenenean, esan dezakegu, ez? Orden, horrek maila baten baitere jartzen du, horrelako elementuek zenutako garrantzia daukaten jendartean aztertzeri begira, ez? Fondoan nik uste dut, badaudela bi elementu erreparatu beharko genizkiokenak, ez? Eta da, batetik, hemen, azkenean, agerian dagoena da, 6 hizkuntzak daukan, Estatu Espainiar eta Frantziarran besteen beste, estatusa, eta zeinek ez daukan. Eta argi dagoena da, estatusa daukona da gaztelera, edo frantsesa, eta euskera, galegua, katalana, bretaniarra, oksitaniarra eta barrek daukaten bezala, ez daukate estatus nahikorik horren inguruko politika bat ezartzeko. Eta nik uste dut, bigarreni dagoen elementu bat bada, oso kuriosoa da, ez dakit, atzo edarainoan saiatu nintzen irakurtzen zintzu ziren argudioak, zergaitik plataforma hauek ekiditzen ziren, ez? Kokalekua hitz egiten za, marko europear eta barraz. Eta nik uste dut, dagoena funtsean da, horrelako plataforma multinazionalei aurre egiteko ausardi falta. Eta gobernuek, jendarteren nolaiteko publikotasuna arduratzen direzen gobernukideek,
daukaten ausardi falta edo interes nahi eza horrelakoei aurre egiteko. Azken finean zer da? Netflixen aurrean horrelako eskubideen defentsa bat egin ez geroan horrek ekar dezakela koste batzuk? Horren bildur gara. Azkenean, debatea hor dago. Eta ez da bakarrik aplikatuko hizkuntzei loturik, edozein gaiei begira. Plano ekonomikoan argi dagoen moduan, inoz hitz egin dugun bezala argilerari buruz, eta bar. Hemen, nork agintzen du, nork esartzen du zer dan jendartentzako interesgunea eta ze eskubideak bermatu behar den horretarako. Argi dagoena da, eta nik dinot, tentsioz dinot hau gainera, porque nik dinot zuet, gure etzean, gure seme nagusiak, marrazki bizidugun, ugari edo gutxienez batzuk ikusten ditu Netflixen bitartez. Eta nik tentsioz bizi dut, danak gazteleraz ezagutzen dituelako. Eta hor daukagun oiteko lehen hitz egin dugun konexio etendurerako prestigioa, prestigio linguistikoa, ikustea interesgarriak direzen eduki batzuk, nire ama hizkuntzan ez ikusteren ohitura bat ezartzen aukera. Horre daukon galera itzela da. Eta horreri errepatu behar diogu. Ni zorionez, uste dut, gai honetaz hitz egitea bere baitan, bada, helburu bat, eta bai da zeuzer pozgarria, baina heldu behar diogu benetan erroko gaiei. Baina begira, esate baterako, 80. hamarkadan, gure semalabak, zuek, hasi zineten, marrazki bizidunak ikusten, ez? Eta hor, begira, esate baterako, bikoizketak egiten zituztenak, ze garrantzi hartu zuten, ze formazio jaso zuten, zein ondo egiten zuten eureien lana, eta zeuek horiekin hasi zineten, eta gu pelikulak ikusten genituen, ez? Euskarazko pelikulak ikustea izan zen, ohikoa izan zen, eta gustora ikusten genituen, ez? Eta zu dinozuna, orain zuen semalabak ostera, ez dute olako, ez dago materialik, ez dago. Eta non daude bikoizketan ari ziren teknikariak? Batzuk joan ziren, beste mundura, eta bestea jubilatuta, eta haien ordezkoa non daude? Non dago erreleboa? Zergatik baztertu dugu bikoizketaren zer guzti hori, ez? Hilabetetan greban egon izan ziren, orain da gutxi, problematika hori bizibilizatzeko. Baina gutxi dira, lehen baino asko gutxiago del, 80. hamarkadan baino asko gutxiago dira, eta zuen semalabak edo gure nire jobek ez daukate material hori, zuek eukizan dutena, ez daukate. Hori da, hor, atzera pauso ikaragarria eman da, ez? Eta hori, konpondu beharra dago, ez? Dinot, hemengo produzioakin, kanpotik edo, claro, deigarriena guztokoena zein da, handi datorrena, ez da? Hobeto eginda dagoelako, beste medio batzu daudelako, eta bar, baina hor, nik uste dut, espailatu beharra daukagula, eta benetako borroka egin beharra daukagula. Berez ez da hori etorriko. Eta gero, deigarria egin zait, adibidez, esan dut pozgarria dela eragileak eta batasuna hori, baina nik ez dut entzun Euskal Herriko politikariak ezer esaten, ezagir esan duten, ibili naiz egunkarietan eta sarean, baina ez dut entzun ezer esaten, ez aipatzen, entzun ez dut egin, esan badute, Jendeatea jarri beharko du, agendaren erdigunean, horri buruzko gaia benetan dagokion neurrian jartzeko. Bai, izan ere hori zera errealitatea, ez? Gaur egun, plataforma handien bitartez ikusten ditugula, ikusentzunezko edukiak hein handi batean batak, eta besteak globalizazioaren ondorio edo dena delakoa, ez? Baina azkenean ere hori zera da. Eta herri baten biziraupena horren egokitzapen edo horreri lotzeko gaitasunaren arabera neurtuko da. Nahi argi dago. Hementxe utziko dugu gaurko solasaldi hausnarketa sorta, ezkerrik asko Marisa Barrena eta Ibon Meñika gurean izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Baian bai online, etxean edo non nahi ikasteko, zeure kaxa ipurdia mugitu gabe. Baian bai online, sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Talde lanean. Bakoitzak berea emanez. Eta denok bat eginez.